Godozuen moruen, gaurko eguna berezisa da, izan be, Baiarako 25. dantzari eguna ospatzera goiaz. Aitzaki honeaz, azken 25 urtietan dantzan ibili garen dantzarixak bildu gare gaurkuen arrasaten. Bertaratu garen taldiak urrengoa gare. Antzuolako Oinari, Aretxabaletako Leizarra, Oñatiko Oñatz, Bergarako Xamatz, Eskoriatzako Gorosarri, eta Arrasateko Arrostaitz eta Lore Gazteak. Ongietorri bereziki Xamatz eta Gorosarri, taldeko partaidiei, urte batzun ostien plazerra da berriro zue gurartean egotia. Aurrez aipatu moduen, 25 urte pasaudie egun hau antolatzen hasi ginela, eta zenbat aldiz eman note dutzun antolakuntzako ruberiai bueltia. Hasieran, antolakuntzan arduria 7 urtien behin bueltetan zan, eta azken aldixen 4 urtero. Orduen, domeketan ospatzen gauen egun hau, eta parrandak luzatu ezin zienez, zapatutara mobiruti arabaki gauen. Eguna bera osotasunen aprobetxetako helburuaz, dantza formalien eta estilo librien dantzaitzen abiek izen gare beti. Zenbat alditan pasaugare honezkero Baiarako herrixetatik jaialdi honekin eta konturatu barik berriro arrasaten gaz, egunako 25 urte bizkarrien daukela. Hemen bagaz, ez da seinale txarra, ondion be datzarako gogua dagoelan seinale da, eta horren erakusle gaur parien daukogun plaza hau. Eta dantzara etorri garenez, jarraixan eskainiko ditugun dantzak urrengoak izango die. Agurra, Agintariarena, Banakua, Gorulari, Domingillo, Kataiak eta Gipuzkoazko zinta dantzak. Ondoren, Baiarako dantzataldiek dantza berezizak eskainiko duzkue. Eta amaitzeko, tuterako jota dantzatuko udanok. Hasi gaitxezen ba.